Vale, una puta con lo que haya. Muy bien, venga, Raúl. Agur. Egunon, amaiketakoa pintxo bat, autotrego bat. Seguro que sí. Calendario. Hori. Gracias, vale. Honen ezore ba, 73 kilo danak harritzen dituen mutila horrako lanetan hasita, 2 urtetan finala eta aurtengoan gainera ustez finalisten artean bera izan da, iazko denbora hobetu duen bakarra. Egun baten esplikatuko dugu, Luisek, nundan bere sekretua. 49 urte, aizkoraria, betidanik aizkora ilotuta, lehen mailako txabeketak eta filare emate jokatuta ere bai. Nunda horrezi nun. Hau da, marka, Zumarrako plazan ere, zaleak, nuna ez. Barria osarrena bete zute, izena handia, dinastia handia herriatarrena. Herriko txapelduna azkeneko bi txapelketetan txapela irabaztuta eta aprobetxatu nahi genuke zuen guztion behimenarekin benaldi txiki bat egiteko Xabierri. Oretxo Zumarrako herrikiro elkartean. Orduz lauki bat, Pentatoiaren bost espezialitatekin eta tekniko plaza, zuzen plaza dotore horretan, egun hortan jokatutako argazkia islabatzen duen laukia da, zerolako oparia duen. Bertxotan nahi haude, segi, Iker. Segi bertxotan. Egunon guztioi, gero Juanjori emango diotitza, berak ni baino askoz ere doni eta hots hobea daukalako bertxotan ibiltzeko. Eta Xabierri momentu honetan esaten egin gintzen bezala, Zumarrako izena eta Zumarrako herria bihotzera laparte lagoizetara zabaldu eta txoko askotara eramateagatik nik uste Zumarrako herria horretan zegoela berakin. Zor hori kitatu nahian, aurten ere tentatoi txapeldu nahizanik, historian bakarra dugu, dia segidan horrelako hori egin izan dagoa, oingoz, segidan, baina segidan, bai? Segidan uste izan da, eta hori bai medikua, Xabierrena dugu, gaur egungo historia honetan. Eta horregatik, Zumarrako herriak esan bezala, errekonozimentu honetan, parte hartu nahi zuen, herriko elkartearekin batera eta guztiok eta Zumarrako herriaren partetik, zorionak Xabier, eta mila esker. Zumarrako herria eta izena, esan bezala, hainbat eta hainbat txokota herrietara eramateagatik. Eta horregatik, Juanjori emango diot oraingoan izan, Zumarrako herriak eskaintzen dion bertso pare hori berari katazteko. Bueno, bertsoak horka azkaratzen adire, ez dakit asomatuko edetan papeletik nahiko nuke azpatzea. Ea da, apusturako, aleiarako, baduzu amaikadoai, eta ez zara inoiz egoten, kopea emateko zain. Garaipenean humiltasunez, eta porrotean lasai, bigarren aldiz pentatoiaren txapeldun zara eta ai, guk zure gainik ikasi beste
Gauzarik ez genuke nahi, plazan eredu baizara eta pertsona gisa ere bai. Hirugarrena doiz. Bizi arazere, laugarrena goian du Luisek. Lau hiru boste, bosgarrenari heldu dio Txapartegi. Bost Txapartegi. Amaika entzun dut, bai, amaika ditu, bat jokazioa. Berrogei segundoren alde, pilotari aurkila, bat hiru lau, bostita 10 metro pasa orain bete dutenak, 10 izango dire egin barreko, 20 metro eta oso zue, ara kubertzaren tiraka eta rola gainera. Arazoak gora eraztentzat, ete nintzaio. Gerrik hori. Bitartean, bigarren zoro honetako azkeneko zinta eta erdi 2 metro eskaz lanak amaitzeko. Eta tiraka. Honen atzetik Aizkolai heldu beharko dio. Horretxe amaitu ditu bere bigarren lanak. 2 minutu eta 44 segundu. Proba hasi denetik, 2 kilo pasata, hirugarrenari begira. Aurten Demoniako kanporaketa Gasteizetan izan zen. Txapartegi. Orain dela 2 urte. Estrenatu hirugarren mailako txapela hartzen zuen. Ia, bigarren. Baina gazpitxeten duna. Hoi baina hobeto esaten ez dago, segi lanean, esaten dugu, Txapartegi eta. Hoi ez dago betzei. Batzen, egurte herrira arrimatu da. Aurreneko plaza, 50 kilo eskurakuitzea, sufritzen aizarnara. Munti gogorra. Hemen da. Bolari amauz jasoaldi eman ondoren, 200 kiloko harriarekin ibili ondoren. Egurrak erdi ditu, txikak pasa, eta oraindik korrikako gogoa amarrik. Aizkolari handia. Ordu horreneko zinta eginda. Bitartean Luisek. Hogeita bat segundu, 1 metro azkenik, 1 metro inguru, 21 segundu azkeneko 1 metro egitunak. Izeta bigarren abatean, Joki Sasola zelai bestean, harria jartzen, bai? Aurreko jasodia. Laugarren harria, laugarrena zalduak ere. Bosgarrena harria, bosgarrena zaldua, batzea batera. Jamateko, txapetuna horreneko zintea egin du. Tira izo harriak, egokitzen berea. Eta estu hasi dira hauek, estu bata besteren gainean, bigarren saioan. Giro, hola aldabi. Datu okerra da, zuzendu biatu da. Ez, esaten dut plaza honetan. Plaza honetan, Euskadi plaza.
Korrikan erabakiko alda da, korrikan erabakiko alda. Nahiko genuke. Olako saioa. Hori. Herriak bere herriak egin ditu. Hor da, zeharka begiratu atzere. Xabi Zaldua non dagoen. Hartzeko tarte horretan. Eta ea. Epaia nola ematen dioten eta gogoratu horreko ariketa txingak. 56 segundo, Luis Amartegi baino hobeto ari da, Arria Bosgarrena. 56 segundo, lehenagiziko plaza egin duenean. Nahi doi, gozari zuzika. Kilometro bat. Hueta da, jamar dio. Aurreko itzulia, Arria Bosgarrenak. Hueta da jambarko lioke, amarreko itzulia hueta. Uste terreta polizia dela Arria Bosgarrenak. Segurutan emesortzi seguru. Aurreko hueta, Zalduak, Zirrenak Arria. Hiru itzulire falta, Arria Bosgarrenak. Zazpigarren itzulia orain osatu du, Xabi Zalduak. Oye, izaldo bello! Izaldo! Iguta! Hobe xamu! Bueno, azken 9 segundoren aldea, Arria Bosgarrenaren denbora, 13 minutu eta 45 segundo, 13 minutu eta 54 segundo Xabi Zalduak, 14 minutu 54 segundo Luis Amartegi, eta Arat Mugertza idurrenak 18 minutu eta 5 segundo. Vámonos, faltago! Bere Fausto! Bere Fausto, lastia! Hankatara jauzi, handi egotzen da bestik eskubidea. Esan dira, Ayuda aquí.